Kaixo, gaur hemen elkartu dela, parte zarreko emakume desberdinak, eta martxoaren batean, greba feministaren aurrelanketa bezala, kale jira bat egingo dugu, auzoko komertzio eta tabernetan, informazioa banatzeko. Eta gero, martxoaren 8-erako ere, egun osoko egitaragoa prestatu dugu, goizean goizetik bulebarrean elkartuko gara behatzi terrietan elkarrekin gozaltzeko, ondoren jarduera ezberdinak egongo dira, eta auzoan zehar bueltatxo bat ere emango dugu. Era beran, Kijeran ere bai, zaintzarako gune bat antolatu dute bertako gizonek, eta... Baixe, horre. Animatu eta arratsaldeko mobilizazioa elkarrekin joateko, bosterdietan elkartuko gara plaza berrian, kostin, elkarrekin zerbait jan eta antxugora bihartzeko. Beraz, gora borroka feminista! Gora! Gora!